Iso Quiz! Eta gauan guziri ongitorri isoren, iso quizaren laugarren saiora. Gure gaurko gomitak bi talde ditugu, musika txilo alditik heldu dira bi taldeak. Eta ditugu lehenik nire ezkerrean polit eta mixto deitzen den taldea. Polita subieten erdia eta talto mixtoren erdia. David Ondarz eta Marilo Aperrad, gauan? Gauan. Untsaziste? Bai. Ez da xia quiza, la xinaltziste, just erantztan duzu normal, ez da erazorik. Norki irurziste taldea, maina irugarrena ez da oinor, berban zuten duela irratian zuzenean baikira, hori da, ere, zuzenezko mankizumate egitea. Patxi azkarra iturriko da laester, etxuten zaitugu, Patxi, eturri estudiora bere ala hori zango zarelaik. Bestaletik, baudugu, For Francis, kasik randut Lau Francis. For Francis taldea, Frankariat eta Vicente Berro, gauan? Gauan. Untsaziste? Baita zu. Bai, bizikongi, mine esker. Zuekin polekelekeko... Te erranduzoa? Ongi randut, Bengoz, polekelekeko, are, bializ, musikaria, Patxi azkarri bezala, mile esker David. Amaiur jauregi, gauan? Atxona. Wow, gauan bai. Entzuten dugun ting-ting-a polita mixto da, polita mixto dizen baita taldea orain. Gizu berriz, toi? Hori polita mixto, David eta Mariluentzat. Best taldean, For Francisaren zat, edu Frank Vicente eta Amaiur, berriz egin? Ok. Beti bezala bitale ditugu parez pare, zazpi mantxatan jokatuko da, eta hasten gira berala lehen mantxarekin. Laxe sistemik horrekin otoi, berri-berriak dira, kusten duzuen bezala, kasu mazue. Lehen mantxa blind test horreko betzango da, biti bezala, kantuak dira, edo zoin garaikoa, edo zoin zkuntza, edo zoin estilo. Bilatzen dut kantua, mozten du zuelarik, zuen buzzerekin gelditzen dut, 2 segunda ditu zuen entzuteko, 2 puntu berantzonaren zat, taldearen izanen zat, puntu bat gehiago kantuaren izanen zat, eta txarra bale mauzue, puntu bat beste taldeari, argidaren zat. Bai. Bikain orduan, has dezagun gure blind test horoko ja, eta asko gira zerbait nahiko simpleen txankutukut atxematea, are hori. Latzen, For Francis zentzat, 2 puntu, ongi hasten zira. Kantuan izena bauzu? Antzidut. Antzi duzu, ez duzu. Hori gana duzu? Gatzut pundua hor? Ez, kantuaren zat den pundua bonus bat da, jodan zagaltzen. Lurra dolean? Ez, bat gehiago. Zunen zagutu. Latzen bat gehiago zuzenean zen kantori eta segitzen dugu. Existe-t-il un bled plus merdique que Biscard? Very Small Orchestra. Very Small Orchestra eta David Ondarz eta Mariluren alde, politutze eta mixtoren zat. 2 puntu zuen zat, kantuaren zena? Bizkarroz dans les Landes. Bizkarroz, tukur. Bizkarroz, tukur. Mariluk du, txalotzen. Bizkarroz izan da, The Very Small Orchestra, bai, segitzen dugu. Nogen polita mixto, bai, 2 puntu gehiago, 5 puntu zuentzat momentuko, kantuaren zena? Bai, guaita. Bai, guaita, 5 segunda, 5. Nora. 4, 3. Bai, hori da, Nora. Bat, 0, eta zuk entzuten duzu gainera, zure aurka da horretaz entzut Amaiur, eta zer nahi errandu, espres, zuk zen errateko, deitzen da Enarak. Einara. Bazenikien hori da? Banakien. Bazenikien, noski. Ere, 5 puntu zuentzat momentuko polita mixto, eta 2, For Francis entzat. Seguna da hori,
Jakin ez taldeak diskak eta kantuak izen bera dutela, hiruak. Haidera mintzatzen, ikusten dut Polit eta Mixtoren aldetik duztu dela. Entxatu. Entxatu. Ah, bai. Entxatu. Beza eman. Are. Karidadeko benta. Bai. 2 puntu gehiago zuentzat. Luze zen, horrez? Luze Piskata. zen. Luze zen, baina bezatzeko momentua zen. Opa, Jon Maia. Momentuko aspegarra bikatzen darik gelituko dut, baina, bon. Karidadeko bentak, bai. Eta duku titulua da karidadeko benta. Bai, hori egin dut, rodan dizituen hartzen. Mongintxatu da ere. Bai. Segitzen dugu. Gojira, put. Ez. Bai! Badut! Nola ditzen da Torreit. Torreit zenta, bai. Edo dugu, Torreit entzuten baduzu ez gaizki hartu eta ere. Bai, esko esan dut, bakien bat zela metaleroak, orduan. Torreit zen. Segitzen dugu. Bakarlari bat da. Bai. Beri zena da taldearen zena. Jan Tiersen. Bai, Jan Tiersen, bai. Jan Tiersen. Ez ziren ziur. Bai, Bai. kantuaren zena? Berlean. Berlean, ez. Ongitxatu da, baina ez. Rudi Kaskade. Ah, bai. Rudi Kaskade. Rudi Kaskade da Mailand. Bat bi iru lau bost 6 zazpi sortzi batzi. 10 puntu momentuko... Eta bigira bakarrik, Eta Hoita aratzen dut... Kasik indut bonus bat zuentzat, baina ez duzue beharrik iduriz. Segitzen dugu. Hori berdin zaila izango da, bai, nuste zaila izango da zuentzat. Kuntzulu, bai, Bela David. retanago. 3 puntu gehiago. Aupa doa, Paule. Aupa mikuse. Bai, horretik amikusekoak hainitz zautzen dute, hemen ez nintzen seur. Amikuseko izar bat. Hori da. Izar galdu bat, mehan izar bat. Zaino galdua. Ikusi dugu ono dion haste buruan, bizkongi da. 3 puntu orduan, banaiz oker eta hori urruinan barko da. Marilu, bisikunda jandugu. Koristak? Le korist? Inongintxatu da, edera da, baina ere azpundu bat bestentzat. Zuen neork, pisatzen dut. Sur ton chemin? Alemandar bat da. Hans Zimmer? Hans Zimmer. Mozart? Ah, Mozart. Nora hori? Mozart? Ah, Mozart. Mozart? Artista bat, piskatzara. Lacrimosa, ditzen da kanturi. Hola? La klima? David, otoi. No, ez da xie zure itzukoekin. Le mimosa. La mimosa, ale. Haupa! Amaiur, Fau Francis talentzat, entzuten zaitut. Bai, gozategi. Gozategi ez. Itzakit. Ere ez. Ah non, Linton Town. Linton Town. Bai, berantegi da, bai. Bai. Berantegi da, bai. Bitxain, usten dut ere ora entzatzen. Bai, berantegi da, bai, zuntzat pundua. Linton Town zen. Segitzen dugu. Kasu... Eta punduak? Punduak, zakit... Guretzat ez, hori da? Bai, zuntzat. Kamini? Marli Gaumont? Ok, le puntu gehiago, zindauz besterik egan. Bai, bostere. Wow. Musika ez dut aitzenik, Musika. Bai. Egia? Zer? Ez dut hainbeste Dédicacé à tous nintzen. ceux qui Bai, bai. Zuna hori nintzuten. ces petits potes la paumée. Kantatzen aldo? Nahi gozu, pasarekin. Ces petits potes la paumée que même la France elle sait pas qu'ils sont là chez elle. Les petits potes la paumée que personne ne connaît même pas Jean-Pierre Pernaut.
Are, kamini pasten dugu, urrengo kantua eta azkena izango da, piskat bitxika hasten da, kantuak piskat ematen du demora pixka bat hasteko, baina itxoin pixka bat. Txaiten dugu. Hasten gira. Beste maite zaitut, Laster. Kagarria dut, ger. Bisegonda, jandu dugu? Jose Lipiau. Jose Lipiau, bai! Eta kantuan izena? Dukoaren zat? Esai dazu? Esai dazu baina honartzen dut. Zan egisa hori esker duzu eraziko. 6 puntu behizitu zure bakatu. Gaskun izpixatu. Amaiorek belarrizikinak ditu, altsatzen aldi oso soina pixka. Besta dut hartu, angoa. Eta bat, bi, iru, lau, bost, 6, zazpi, sorti, batzi, amar, ameka, mabi, mairu, malau, mabost, masei, mazazpi, uste dut. Geldi matin geldi oto. Uste trompatu ez ega dira. Eta segitzen dugu, bigarren mantxara basten gira. Ixo! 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 Marga zen, juka egiten, mileska marga zure botza hola mateagatik gure emakzionari. Bigarren mantxa galdera lokorak dira, ingo dugu banaz-bana, taldeka, bost galdera bakots, eta erantzun ona pundu bat, erantzun txarra pundurik ez. Simple. Hasten gira zukin For Francis zuek baitu zue eskua, hori emakzuna intzin, ere baki dugu. Lehen galdera, orduan, zenbat talde izanen dira Burubeltz Festivalan aurten. Olartzen dut guti berako bat. Bat gutiago do bat gehiago orten mozue, olartzen dut. Iru. Sortzi. Entxeatu zerbait, zain gisa da hori, dauz. Amaika. Ameika onartzen dut, amak da. Onartzen dut, pundu bat zuentzat amak tal izango dira, ezin duzuet erantzuen txusen, bakit Fist and Furious badela. Opa Josu! Opa Josu, dian promozioa ez dugu egin Fist and Furiousit, piskat aserrezan horren egiten dugu bai. Kusten alko duzue Fist and Furious. Hortako ez da gine, jandu kustion. Hortako ez da gine. Kustenko dituzu ere, mazisteriarekin apila bukaeran, hogeita zazpian uste dut. Pasten gira, parera, zuekin polit eta mixto, bigarren galdera, zer zen Mikel Laboren lanbidea? Egiazko lanbidea, jai dut kantutik kanpo. Donostian egiten zuen lan hori. Donostian. Bat. Barku. Erakasle? Erakasle ez, psikologoa zen. Norbetek bazekien? Bate? Dauz? Pondurik ez zuntzat orduan, irugarren galdera parean For Francis taldearen zat, horretzen ziste kantu hori. Gero bat gardenik ditzen da, Kurikaren kantua zen, Mikel Laboa eta Rurper Ordorikak kantaturik, galdera da, ze urtetan atera da. Onartzen dut, bi urteko guti berakoa. Guti gora berakoa. Ze urtetan atera da, Kurikaren Nik egan ezake, 2006. 2006. Mikel Laboa. 2006, bakatu. 2006, bakatu. 2003koa da. Biru urtekoa egan zuaz? Egan dut bi urtekoa. Egan dut bi urtekoa, ezen txatu gula. 2003koa Mikel Laboa eta Rurper Ordorika. Punturik ez zuentzat, pasten naiz. Parera, laugarren laugarren galdera, piano standard batean zenbat tekla bat dira orotara, zenbat nota orotara, jakinez onartzen dela guti berako, bost guti berakoa. Txatzena kalkulatzen bere buruan David. Itxoin, beltzak badira konda ere? Ba, noski. Amabi... Zenbat denetara guti gora berako post nortzen dut. Post gora, dos bera. Oita masei edo berroita sortzi. Haupa, patxi azkarrai. Patxi azkarrai entzun duzue, baina trixatu du. Zendako? Ez da posible, hola, jakitea.
Piano jola... Ekipa barne da, erran duzu, fite etorri da. Baina ikusi dut etortzen, pasatuak beherak behatzeko galderak, eta jantzila erriz. Orduan, ez dut onartzen, Patxi. Duzu eta kaka maiten duzu. Manakia. Bai zela. Gabon, Patxi? Gabon. Eta nuzu mikroa, zure mikroa ongi hotai, esker. Baina ez dut onartu hori. Zer zen beraz, erantzuna? Laroita sortzi. Bai, zera. Zena gisa besek izena hogeita amabit, hogeita sortzi artean, zerbait. Kalkuloren astapena zen. Bai, zera. Are, esitzen dugu, kantu hori... Badugu beste galdera bat, diko. Ez. Hurt, kantua Johnny Cashek kantatu duri 2000 eta bian, baina kantu hori bertsioa da. Zoin talderen bertsioa da. Guri beraz, Hori zuai bai, Fou Francis. Kantu bizik ezaguna hori, bere lehen bertsioa ere nahiko ezaguna zen. Barko dut izen bat, talde baten izenak. Cohen, Leonard. Ez, hori da Aleluia. Aleluiak zuen datzi... Ez, me... hartu zuela, baina ez da bat. Ez da bat hori, metal talde bat da gainera, 9 Inch Nails. Laurogeita ama, 6an atera du kantu hori. Zertan gira, 6garren galdera orduan zuentzat orain polit eta mixto, eta Patxi, orduan ere. Zer da Rammstein taldearen azken kantoren izena? Fite? Deutschland, zakitzer. Deutschland tukur, onartzen dut. Deutschland dans les landes berriz, Deutschland Dans les landes. Pundu bat denetara moentuko, zazpigarren galdera, nor da, nita zerfatuko ziste, Vincent Damon Fournier. Vincent Damon Fournier, baina amerikar da. Vincent Damon Fournier, kantari biziki ezagun bat da, nolki bat duena pseudo bat, baina nor da. Egeran pseudo hori bilakatu da bere egiazko izena. Orain. Horretek badaki bestaldean? Uste dut. Bai? Barko dut erantzun bat. Francis. Berba Francis dela. Untxatu zerbait, kantari bat. Amerikar kantari bat. Johnny Hallyday. Barko dut erantzun bat. Iru, bi, mat. Ez dakit. Bob Dylan, are. Bob Dylan, ez. Hori Londreskoa da ez? Ez dakit bat enungo den Bob Dylan egeran. Alice Cooper da. Eta azken... azken galdera. Lortzen bali madozu hori. Jain du zuentzat dela mantxa hori. Kantu hori hortzen, ziste? Ez da bintez da. Queen entzuten egira, Freddie Mercury kantatutako kasik azken kantu bat zen hori, gaututako azken kantu bat, noiz hilda Freddie Mercury? Zer urtetan hilda Freddie Mercury? Justu. Berdut urtea, berdut orain urtea otai. Laurogeita... Ez. Deus. Ez dugu urte hori? Deus. Sobreak xadarri. Laurogeita... Zerbait gizu, seur? Laurogeita amaika. Laurogeita amaika hartan zu? Uste dut. Amaio, jadosira? Hori da bai, eta mantxa erabazten duzue, janai du, bi mantxa egiten... Haupa Freddy, show must go on! Bi mantxa zuentzat momentuko polit eta mixto, detzen den talde berri hori, eta pixko gira zuen kantura. Eta pompiera. Gaitu bizuet kantu bat hautatzea, zoin hautatu zuen? Zine hautatu duzu, David. Zer... Zoin kantu? Hasten gira? Talo mixto, voilà. Radiohead. Nizu aurkeztu edo ez? Radiohead... Radiohead bestea zen. Arentzen dugu Talo Mixtoren aurtengo musikatxilloaldiaren zaten den kantua, jana izan ditzen da. Batik sartze antripako mina, Akuazun batik sartzean hogeita gurina, aste burua pausa, janta jana, panoa etxera, goxe, paginan tokirik ez,
Goxe, goxe, Igo gailua panan goxe, goxe. Sartuta Oz gailua utxa Ate gainian nintza Maitia zure onerako da Maitia zure onerako da Zea luputa da delira hori Dea guzikinak madarikatuak izan zaitezte Dena janduzue hori da Ude zikinak goroto zaituztet Jan ala jana izan Janen zaituztet Isha ere Ispilu, ispilu Erraida isha Nere gorputz osoa noiz isladatuko zuen Ispilu, ispilu. Erraida isha Nere gorputz osoa noiz isladatuko zuen Total, ere eskua jantzuen Da bigarren abiara uneko atxiki zuen. Talamix totalean zuten genuen Jan ala Jana izan kantuarekin. Txorutzen duzu nahi behozu ez da, zurik, Txorutu. Nahi zu aipatu, piskat Magilo kantu hori. Ez, oke. Segitzen dugu urrengo jokoarekin orduan. Urrengo jokoa ditzen da galdera atseman, jana edu unik baten dela erantzun bat, eta zuei galdera atsematea, noski erantzuna ona izan behar da galderekiko. Gaituko dizuet aldiz, pixka bat buz bat egiteko, ez baita aski jende entzuten ari gure mankizuna. Piskat polemikatsua izaitea, dona ditut entzun galdera homofoboak, sexistak, ahasistak, nahi zuen bezala. Baina bat sortu behar dugu, ados? Ados, ale. Badira ameka erantzun, zuai galdera asmatzea, polemika, ez, denak batera Marilu, bauzue bezora, denak batera izizte, eta hasten gira lehen erantzunarekin, itxasoa. Itxasoa, zuai atxamatea galdera bat, polemikatsua otoi. Are, amaiur, eizu. Bipundu erantzuna entzat. Zer izan beharko zen migranteen egoitza. Hola, bai! Bipundu zuentzat. Ez dut asuitzen. Irabaziko duzu ez zuek mantxa hori ortiziste. Galdera atseman, galdera polemikatsua atseman, bigarrena, 2000. Galdera polemikatsu bat atseman, bai? For Francis? Ez duzu janen hori. Ale. Zmatzakil pasa dira pakiziltuaren barnetik. Ale. Ez du bat ere polimikarik sortzen. Momentuko ez, me kusko zubiak. Euskal irratietan zango da, animeko oza. Hirugarrena, gure irratia. Zein da munduko irratia ikustelena. Hori da. 2 puntu gehiago For Francis entzat, zizta osartzen zek. Piskat, sobera sintxoak zizte. Gofunago sekatzen dugu. Polizta misua. Ez da, hor dira irabazteko. Kasu, lagurrena iniz baite dut. Fermin Muguruza.
Nok du hauts lakiena do itxusiena. Ok, onartzen dut, simplea da. Bosgarrena, Amerika. Itira bidatzen. Amerika, galdera atseman, polemikatsua otoi. Amerikarekin, polemikak badira Amerikarekin, otoi. Ez du narko atxematen? Hare, marri duzuk ere, Norek du lehen dakari ahazistena. Bai, Hori bai! Ikusia ere bada. Hortan. Eta zer ez duzu erantzun? Nik hartu, bai, onartzen dut. Seigarrena, Entol Sarmiento. Entol Sarmiento. Ama jurtzen dut, Francis entzat? Nok du egin egiuhatzen kantu itxusiena. Ok, Entol Sarmiento. Bo. Hortengo kantua da. Polemikatsua da, ez? Onartzen dut. Duriz ez da polemika handi bat izanen, eben? Bon, ok. Uste noen txutik zela, mena, bon. Ados. Ados Sarmiento. Hori da. Voilà, golko bat ertantzen nuen ere. Zazpigirena, Basua. Basua. Gitarra basua. Zain da instrumento inutilena. Oh, bai. Basua, ez da basu joerik, eben? Ez. Noia da. Sortzi garen erantzuna, Untza, polemika, polemika, Untza. Ere, egesa da horia ere. Bai, Zein da euskal kantu komertzialeena? onartzen dut. Ere, 2 puntu gehiago, irabazi duzu, ustut, Hor nahi nuke hor zerbait homofoboa otoi, pixka bat. Queen. Ah, merde. Amaiur fite, daus. Ez dut onartzen bestei dela bat. Rechatzen, bidez, jatan zuen zer da talde puta hori pede horrekin kantuan, bidez. Queen, martxatzen da. Pasten da hori gure irratian? Dena pasten da, gure irratian. Kasu, 10 erantzuna, ama. Zailago da hor. Norek pasatzen du eskartza, baserak egiten eta txukala egiten familian. Mil esker, Frank. Eta zure familia zutaz bizika joda hori entzun dut. Azkena, Rechago. Azkena Rechago, Adolf Hitler. Nork zuen mustatxorik edegena? Sintxoa da hori, onartzen dut, mera sintxoa da ere. Nork irabazi berzuen gerla? Simpleago. Edo nok zuen ahazoina. Nork zuen ahazoin, ba, elkorazak. Bon, erantzun dut? Nork zen aitatxirik edegena, zerbait. Hale, segitzen dugu eta pasten gira urrengo jokora, jakinez, noski Fo Francis taldeak irabazi duela rasista eta homofobia joko hori. Zeronak zuei. Pasten gira urrengo jokoa blind test filma erreplikak dira, maten dizkizuet filma erreplikak, donc diendak raten duena filmetan eta zuei etxematea filma. Bezoralekin nahizizte, jotzen duzue, baile maduzue erantzuna, bizikunda dituzue. 2 puntu erantzuna entzat, puntu bat beste taldeari. Erantzun txarraren zat, eta xiko gira, are horrekin. Hasta la vista. Eta Fo Francis aldetik. Terminator. Onartzen dut, Terminator bi, noralki, baina Terminator onartzen dut. Zekit batean hori ratzen duen, edo ez niz, xur bate. Segitzen dugu. Why so serious? Batman. Frank, berriz, Batman, aizira telebistakate bat antzu, Kusten da. Laupundu momentuko The Dark Knight entzten genuen. Hori. Here's Johnny! Justu menago, Frank berriz. Shining. 6 puntu. Zuentzat, horretazten dut momentuko bi mantxapuit eta mixtorentzat eta mantxa bat, baina iduriz gauzak alatzen aldira. Je suis quasiment sûr que nous avons affaire à un serial killer. David Anders
La cité de la peur. Polita mistola Stella Peur, pundu bat, bi pundu bajatu zuentzat Stella Peur, Alain Chabalekin. Allez, hori. Madness. This is... Justuenago, 406, Frank. 300, Iluleon. 300, Iluleon. 300, 1000, is it 300. 100. Hori da. Bi pundu gehiago zuentzat. Allez, hori erresa da, Kasu, eskuak bezaren gainean, ustez, bizkifite joan da. Mais vous savez, moi je crois pas qu'il y ait des boss. Justu lehenago, Astérix Mission Cléopâtre. Asterix Mission Cléopâtre polita zuetentzat, justu lehenago, Allez, lau pundu Shaba. zuentzat, sortzi besteentzat, seizen dugu. May the force be with you. May the force be with you. Star Wars. Star Wars entzun dut lehenik an, Star Wars bi pundu. Erran nuen, bazela Star Wars. Irabazi nuen. Ah, jantzuna, sobera goiz. Hori. Seigneur des Anneaux. Ondak, The Lord of the Ring. Lord of the Ring. Bi pundu gehiago, Fellowships of the amar eta sei momentuko fofantzen. Alde hori zailagoa da. Zten zut behar da. You talking to me? Biziki fitea maiok zaitut. Taxi driver. Taxi driver, bai, biziki edera. You talking to me? Talking to me, yeah. Taxi driver, azken aurrekoa. I admire your luck, Mr. Bond. Dulzait justu enagontzun dela. James Bond. James Bond, bai. James Bond entzuten genuen. Goldfinger. Eta azkena, nik maitu dena. Dame. Recherchez. OSS 117. OSS 117, wow! Ah, gure. Biziki edera, fo Francis entzat, bai. Entzuten dugu ere, biziki fitel entzun zu ere. Dame. Recherchez un nazi avec des juifs. Quelle drôle idée. Polémique en Syrie, Pourquoi donc Bai. Mais enfin, il va la reconnaître. Comment ça? Bah, je sais pas, le nez déjà. Les oreilles, les doigts, les yeux. Hainiz maitu filma hori. OSS 117 zen eta mantxa hori fo Francis talean entzat nahi du. Bi mantxa denetara eta bai, itzultzen ari dira. Oino hiru mantxa gelitzen dira eta gu pasten gira urrengo mantxara. Urrengo mantxa itzulpenak deitzen da, momentuko bi mantxa denetara, hartu ditut inglesez, espainolez edo frantsez diren kantuak, euskaratu ditut interneten den webgune bati esker, ez duguna erranen izena, zaitik ez, eta euskaratu ditut, zuai atxamatea taldea. Lehen hori inglesez da. Taldea edo kantua edo... Taldea. Taldea. Taldea, bi pundu erantzunaren zat, bozak baitu zue, pundu bat beste taldeari erantzun txarraren zat. Kaixo Barbie, kaixo Ken, justu enago entzun dut talo mixto. Ez? Talo, barkatu, polit eta mixto, barkatu, eta bi pundu zuen zat, akua biziki fite erantzun duzu, oiko zen. Bilal bat egin nahi duzu, bai Ken, salto egin, Barbie neskaban naiz, Barbie munduan, eta bar. Bigarren kantua inglesez da, ere hori zailagoa da, ingles talde bat da, tenzuet berala piskat gesteko. Gaur egun, eguna izango da, bota dezagun, orain nolabait izan beharko zenuke. Zer egin behar duzun konturatu da. Ez dut zinor sinasten. Orain zuregandik egiten dudan modua sentitzen dut. Itzuli bit, itzak alean dago, zure bihotzean sutea kanpo dagoela. Ziur nago dena entzuten duzula. Baina inoiz ez duzu inolako zalantzarik izan. Ez dut uste inoren ustez. Orain nola egiten dudan modua. Ibile behar ditugun erripide guztiak bihurri egiten dira. Eta eramaten gaituzten argiak guztiak itxutzen ditugu. Gauza asko nuke. Zuei esatea gustatzen zaizu. Baina ez dakit nola. Ez dakit. Agian, usutor dela. Agian, aurrezten didana izango zara. Eta Perhaps. Eta azken finean nire ahitzeko zara. Gaur eguna izango da, bota dezazun. Orain nola bait izan beharko zenuke. Ez dut inor. Ez dut erantzun bat, nahi dut... Oasis, Wonderwall. Bai, ez zuzuk jo? Benik dut, bai. Lehenik zuzuk? Bai. Barkatu, ok, Oasis, Wonderwall. David,
Wonderful. Azten behar, jotzen bat gu, joduenak du erantzun behar. Ah, bai. Ez, parekoa, en fait. Ez taldeak. Taldeak. Bai, taldeak. Ez bortxaz dio duenak. Eta buzz bat deitzen da. Buzzer bat ditzen da, egeran. Oh. Buzzer. Bosgarren, hirugarren kantua berretu espainoletik heldu da. Hirugarren. Besterik ez dut nire mina batekin. Nire esaldia bakarrik doa. Kajera da nire patua. Legea salbatzeko. Bihotzean galdu. Manu Chao. Bai! Oh, Manu apa. Chao, bipundu berriz zuentzat. Kantua? Ez da bonusik. Clandestino. Clandestino. Laugarren kantu hori frantsesetik heldu da. Fiskar David. Lurra erriketa izean, arrizko lurrak. Aintziren inguruan, bizida, apur infernua, konemarra. Fo Francis, Lac du Connemara, nahi dut talde bat, edo artista bat. Michel Sardou. Michel Sardou, bai, onartzen dut. Justu zen ere. Konemarra ditzen da, justu, kantua. Baina onartzen dut, ere David. Eta azkena, espainoetik heldu dena, fite joango den ustez, kamiseta beltza daukat. Nik entzun dut Fo Francis. Entzun dut Fo Francis. Nik entzun dut Fo Francis. Aixe, nago. Nantzuna? Juanes. Juanes, bi puntu. Gehiago. C'est dégueulasse. Zan dekone. Eta joko hori, mantxa hori irabazten duena. Gugila. Polizita mixto. Ele. Justu 6 eta 5 eta gu urrengo kantura pasako gira. Fo Francis zuen gana itzultzen naiz, galitu zu eta talde bat, kantu bat, zain da? Parasma taldekoa. Zaitik kantu hori askatasuneza. Polita baita. Ongi da. Txarra baita. Wow. Adeltzen dugu hori, Parasma askatasuneza.
Parasma taldean zuten genuen ez ditut askatasun eza deitzen da kantu hori eta gu urrengo jokora pasko gira bere ala. Iso! Iso! Urrengo jokoa nor naiz deitzen da, zuek jokolariak hartuko duzue horkutsan den paper bat, paper horren gainean bada zemaki hartzen dira zuen eri, jakin ezadan zoin den, eta paperaren gainean idatzia da hitz bat, zatal da artista bat, pertsonai bat, fikziozkoa edo giazkoa, zatal da muskatrena bat, gela bat, muskagela bat, zer nahi, estudio bat ere. Helburua izango da, asmaraztea, bi taldei betan, hitz hori, kasuan behar duzu, orduan gehiago txatzea zuen taldeari asmaraztea. Amaio jasko zira, jartzen duzu paper bat, jartzen dazu zoin zenbaki den, eta... Bixu! Duzu begiratzen, estegin oski duzu begiratzen. Bi. Bi, ados, zuri. Agian bixu deiak posi duitza, Ez. Eta zenbat nota bat dira piano batean? Ale, amaior, entzuten zaitugu. Orain, otaia? Bai, etxoina iniz pentsatzena. Zerrenkari gomidatuak izan dira hemengo... Bai, ekan du, ez? Bauzu, bezar bat. Zerrenkari gomidatuak izan dira. Bezatu du, David, Bezatu? zuk bezatu. Musika txiloaldia. Musika txiloaldia, eta hori zen erantzuna. Bai, on hartzen dugu. Eten du, bipundu zuentzat for Francis taldea. Patxi zuri izango da orain, beste paper bat hartuko duzu. Jango didazu zoin zemaki duzun eta asmaraziko duzu. Zoin da? Zoin zemakia? Zemakia? Iru, ez dakit zein den. Bai, kizu, ez? Zagizu? Bate, deus? Ok, bota. Bai, hartu beste bat, badira amaren tala. Zertzen? Olimpia gela zen. Kontzertu gela. Kendu beraz, kendu. Olimpia kontzertu gela. Bitzetan zira zure mikroan, otoi, Patxi? Irratian gira, orte azten izut, zuzenean. Ados. Zemat? Lau. Lau, ados. Asten zira nizulaik. Hartu demora, Zein musikari, gitarrista, kantari bidaian jona da hor, eta luzerako seguraski. Zagizki hori. Nintzen zizuen zolartean, Goxokin pasada intzaldiz. Entzuten dut David jotzen. Entzatuko dut Pascal Irigoyen? Bai, biziki edera. Mertze! Bestaldera pasko dugu kutsa, Vicente. Eta meze, hori zen erantzuna edo taldea? Justu Pascal Irigoyen zen. Bai, hori zen. Vicente, zoin zemaki? Bederatzi. Ok, zailagoa da. Ok, entzatu. Musika nota bat da. Eta, behora, txiatu. Zeman nota, Janik? Guk ere jakimak dugu, Vicente. Txatu asmaraztea zure guna jere. Nota bat ez dira barbila, zazpi dira. Bada, detxo da entzun bat. Bai, bazatzen duzue eta erantzun bat Bada kantu bat nota horretan edo. Ideiak ez egi... Oso ez, xantza bat zazpiren gai. Vicente, entxatu zure mikroan mitzatzea gehiago, tai? Barkatu. Ba ez dakit, xantza bat zazpiren gain, ez dakit... Zer gehiago erran, musika nota bat. Beste bat, hola, zeitz bada... Lehen letra... Fite joan da. Eixerekin, esan dena. Zten dut? Sol. Sol, bai, xantza bozu. Xantza bozu, bazen. Betxo, Eta zer? Exe... Eta bada zi ere. Entzun duzu ere, Si. Entzun duzu ere, Marilu. Eta ze gehiago gara Sorry, my friend, sorry. Hale, Marilu. Si bazen ere, eta sol zen, bai. Marilu zuri, zein zemaki? Sortzi. Prest? Bai, mikro otoi, Marilu. Prest? Gaztetxo berenan ere gaztetxa. Parean, Fo Francis, fite, erantzun bat? Zizpa. Zizpa gaztetxea, bipundu gehiago, zuentzat. Me ekipa! Marilu, parean bakite hori dena. Bai, me zer dakite gehiago horiek. Ez dakit nor dira jende horiek. Zertan gira, Frank, zuri,
momentuko 6 puntu zontzat For Francis eta bi talo barratu Polizita Mixtorentzat. Esker. Eta zuri, nezulaik, zamangarrena? Bat. Lehena, ados. Hartu demora, gira, eskile pasatuak. Akzio filma bat OSS 117 antzekoa, frantsesa. Amerikano, janet. Ah, ez da zabera. Amerikano, akzio filma... Ikingarria do... Ez. James Bond? Bai. Bai. Nolatx bat zaluzu, James Bond inglesa da. Inglesa? Bai, Trompatu da. Biak okerdira, edarra da. Biak okerdira. Eta azkena, David, zurentzat izango da... Bo, gado dugu, en fait. Hori da? Badira hiru, ino? Bai, mele, ez duzit denak, ziste denak baliz pasako. Jakinez badela, zuen da? 6. 6, ok. Zuri, nahi zulaik. Badaitz bat, astatmenetik laugarrena da, eta ez da, inoiz pasa. Instrumentu bat da. Hala, badira initz, zoi etxamatea. Hala. Eta... Bakizue... Bazen kantu biziki ezagun bat, kasu. Eta berak jotzen zuen instrumentu hori. Erranen dut, kantu horren izena. Tipua lodia zen, somewhere... Lehenago, eta For Francisentzat, bai ukulele zen. Erramazioen potolo banuen. Eta For Francis, bakatu, For Francisek hiru mantxa irabazte ditu, jakinez parean, baitu zuela. Hiru mantxa ere, jana edu, azken mantxa hortan, entzungo dugula, ikusiko dugula, nork irabazten duen gure gaurko iso quiz. Ok, azken joko hori, deitzen da Blind Test Ping Pong. Mango ditut ama bost kantu, eta ama bost kantuen buruan, bakutsa bost segunda gutxi gara bera, ingo dugu ping-pong bat, hasiko ziztezuek For Francis lehen txaioan. Eta mangango duzue, hor pasaden talde bat, gero parean beste talde bat, parean talde bat. Jakinez nik duela erabakitzen hor hasten den, Obezuntzat dena egitea. Nik dut erabakitzen hor hasten den. Hala. Ama bost kantu, minuta bat eta mezortzi irauten du. Konzentratu, bizki fite joten baita. Baina eskuak orain, lortuak ditut, harimaren naia asetzeko. Ta egunen batian, ateri denian. Aske maite, aske bizi, izan dira euskal herriak ebalian. Aio ginen bai, uta bat energiaan. Guzortu ginen enborberetik. Abera txasen nahi nuen, hile jainkoa. Galpara, bakoitzaz. Maule, ragamuffin. Maule, rapapoi. Egainoak azkartzen, sendituz geroztik. Zuzarenetik ikasi, zuzarenarekin jantzi, takendu maskara. Biarria izanen aizelarik. Bai, David, zure mikroa piztua zen, entzun dugu zure botza biziki edera. Hortazten dut Goliatekin... Polit naiz gaur. Politzila gaur. Nahi bozu. Bost kantu entzun ditugu, zuek duzu eskoa For Francis. Zintziste mintzatu haiti goiti. Bozu galdera bat? Bai, bakatu. Musika eta kantari, ala bakik kantari? Taldean nahikoa da. Osondo. Taldean nahikoa da. Eta asko gira, zurekin, Frank? Beritxarrak. Parean? Bazen beritxarrak? Bazen Peideman zen beritxarrak? Etzen beritxarrak, Peideman zen. Peideman zen, egia da. Etzen beritxarrak. Bara, hori beroketa, beraz horrein hasten gira. Ez nuen petxatzen. Beraz, bazen. Hasten gira horrein?
Ok, bai, ok. Hasten gira? Galdu du. Galdu du, barkatu behin, pere mantzen. Peire mantz, eta bai. Bai. Bigarren ping-pong behin testa pasten gira, eta zuek esko ziztel duntan, mais c'est la berkatu? Bez. Irabazi zuela. Lehena irabazi zuen. Nahi zuran pixkat, Marilu, Nahi zabazen? Erran. Erran zabazen. Peire mantz, pielete. Bazen pere mantz, bazen pielete, bai. Bazen Zermaiz, bazen Gatibu. Soretan bedle. Bazen Mikel Laboa. Spartins. Willis Drummond. Shutagarretzen. Shutagarretzen. Unama edo saioa. PLT da, PLT. Pielete, zaketrekin txakun, Spartins. saioa, Allez. bizio bazen, Allez, David. Mikel Laboa, eta kuraia zen berdin zuatxeman, janduzu kuraia zut. Bon, bigarren ping-pong blind testera pasten gira. Txagenean honen aizan nahi Biztor martxatzeak ezokarra Nazkatzen nahi nahi, nazkatzen nahi nahi, nazkatzen nahi nahi Becoming heroes Just for one day Eraso sexistarik ez Ez hemen ez inonez Oye, bravo Jean Eveline vous attend Eta bar urte, hau pasutik! Begira ezazu Cocktail Molotov Como es La chica del toquillo Ok, entzuten zituztet eta asko gira zurekin patxi. Betagarri. Betagarri. Hau pai. Bai, parean. Fite. Ouais, mais... Fite, quartz. Zundut, pare... Hopla, barkatu, hori. Zundu bernuen. Quartz parean. Bilau. Bilau. Bai, parean. Selekta. Kolektiboa. Bai. Riana. Bai. Etzakit? Edo gozategi? Edo gozategi. Etzakit. Edo esne beltza, edo... Gozategi zen. Hori gana izu? Etxan, bai, etxan. Hau, paro! Ejan nahi nuen, ez dakit, mea behar gozategi? Zonbat ongin txatu baden hori itea. Baina ez gozategi zen, besteak baitu zue... Jogurina Borova. David Bowie. Bazen Jogurina Borova, zen David Bowie. Zen Elsenk. Bazen EH Sukarra. EH Sukarra. Bazen Schnelza, bai. Frikun. Ampalo. Frikun Ampalo, bai. Xutik. Eta uste denak erranditugula. Beritxerak. Hale, irugarren eta azken, etxai norki irabazi du hor? Bizero. Bizero eta azkena dekin segituko dugu. Presiste? Oh, bai. Bai. Azkena, gure azken mantxako azken jokoa. Zina zentzatzen gira hola. Zer da zuen gauza? Ez du gara. Holy! Frank. Frank. Bedemans. Aupa. Zuretzat energia lapurtuko nuke gauero. Le vent souffle sur les plaines de la Bretagne armoricaine. Polizia, elzauka, bera roderea. Se aska utza da. Saioa. Marastillale, kakana hasle.
Ok, amabos kantu entzun ditugu. Etizte gehiago mintzu zuen artean. Hasten gira zuekin, eta asko gira zuekin Bixente. Zaiz, Bixenterekin. Berritxarrak, parean. Itoiz. Itoiz. Bai, parean. Xutagar. Xutagar. Bai, parean. Unama? Unama. Bai, parean. Emendikat. Ertzainak. Eta ez, goxe zen, zaude lasai. Eta etzen lehen kantua gainera. Zaude lasai. Lehen kantua urtz zen. Zaude lasai. Bizantik, goxe. Eta zer egiten du horrek? 3-0. Egiten zuen 3 mantxa eduren aurka eta azken mantxa hori erabazi duzue. Txaloak zuei polit eta nixto. Eta pompier! Pompier, ponei. Oh, David, otoi, zure iziokoak, etxan utzi. Ez. Txotzen zituzet eta duzue deus irabazi, salbu erratanko duzue, mendik 10 urte, laugarren isokuiza irabazi duzuela. Eta txalotzen duzue. Irabazi dugu oren eder bat. Zurekin batin. Parean ere tizte sobra penatuak. Piskat. Ni bai, asko. Oso penatuak. Asi zinezten galtzen, eta gero berriz torri zizte, eta azken alez. Dena izan batut. Doa da. Deus irabazi, bazatiak ziste. Hortan usten dugu gaurko iso quiz eta jaten dizuet zuei entzulei lehen abete arte eta zuei orduan bagenituen horretan zuen David Ondarz, Marilu Apera eta Patxi Azkarrai polit eta mixto taldean irabazi Eta pompier irabazle errandut Patxi Azkarrai eta For Francis taldean Frank Arriet, Bixente Berro eta Amaiur Jauregi. Mil esker zuei eta hartzen zuet laizter arte. Aio.